Joanak beste garaipen bat gaur sornotzan, lokatza handiarekin gustatzen zaizun bezala, ez? Bai, eskerrik asko, bai, gaur lokatza handia egon da. Oso pozik, demoralia 3. garaipena da, eta bai Bizkaiko txapelketa da, eta ezin da pozik gehiago egotea. Hasieratik nagusi izan zara? Bai, interna irten gara indarrakin, egon da kanpa luzeak lokatzakin, eta indarrakin joan naiz aurrera, eta gero korriketan hor bebai ondo, eta holan amaitzeagatik. Zorionak. Eskerrik asko zuei.